hasieran, hasi nintzen ba, impresora delta bat montatzen, pixka berezia, bere partikularidadeekin, eta bueno, hori montatzen ari nintzala, baita eskatu inun, punta bero bat, osea joten bat, hiru koloren hasteko, hori hemen dago punta beroa, hemen ikusten da nola hiru filamentoak dijoatzen, eta hemen puntan bai hiruak elkartu egiten dira, nahastu neurri batean, eta ja hemendikan jateatzen da ba, plastiko urtua. Asko pixatzen zuen, eta ez nekin nola enkajatu delta impresoran, eta bueno, hor sortu sobertatu zen ba, deialdia, otu zitzaidan pues, egin zitekela kompaktuagoa, txikiagoa. Ja sei hilabete pasatu dira, ba, egin den bertsio bat, beste bat, gauza batzu probatu, ba, pixkat hemen jendeakin biltzen zea, hitz egiten duzu batekin besteakin, eta ba, hemen dago adibidez, ba, pieza hau bi koloretan ina, bi koloretako filamentoak sartuz. Hau berriz, dago ina beste bi koloretan, baina koloreak nahastuz.